oso ondo. Bai, oso ondo, ez? Ia berri dea. Bai. Eskapizkatan tubo berea, eskapizkaren. Bai, hola zi oso ondo. Egingo dugu zarrera? Gero, Aitorrek bera markatuko txunundik, bale? Pelota bezekin urtetan da hori, ala aurretik. Aurretik. Bi minutu, Bai. Ja, sartuko gara. Gabon pelotazaleok, Gabon Zaldibartik, Olazar txapelketa martxan da, duela lau aste hasi ginen hemengo neurketak eskaintzen, eta ostegunero zita bat jarria daukagu aficionatu mailako pelotari berriekin, gazteekin, eta hain berriak ez direnekin ere bai. Dagoeneko, badakizue, galbaia pasatzen da, batzuk kanpoan gelditzen dira, beste batzuk aurrera egiten dute, eta horrek esan nahi du, normalean behintzat, behin final laurdenak eta behin final erdiak iritsitakoan, gero eta partida interesgarriagoak eta maila hobeagokoak eskaintzeko modua izango dugula. Enrique Agirre baitia. Sistema honek daukana hori da, ez da? Askotan pilotari honak kanpoan gelditu daitezke, egun bat ez dutelako oso ona izan, baina ziurtatzen duzu aurrera egiten duenak maila emango duela. Arratzaldeon, bai, hori da, honek sistemi honek dekona da, lehenengo bakutxuna dira pentsete honek ipintxetu berengo mailan, da, bueno, iroazten badabe, seinali ondo da bizenat, da, gehiago dala pentsau garren begaltzen badau, seinali ondo ez da gana jokatu, ero oso zepazu dana. Oskoz, batetik, Lantzeko Naparra eta Gutierrez, Herrio Xarra bestetik. Bueno, pelotari ezagunak gazteak izanagatik eta elkarren aurkako borroka seguruenik oso interesgarria izango da. Bai, nire ikuste dut oso partidu bardine, Ozkoze peloteuen pedentote apur bate gaindituko txakola, Gutierrez saka egiten dugu asko eta sakeaz minan handizei leketa ez daka favoritek partidun. Bueno, gorko jaialdia ikusita ikusten duguna da Errioxa aldetik etorritako pilotari gazte berriak.
Bai, bolarak izaten dira, baina badirudi Errioxa aldetik ere belaunaldi berri bat badatorrela. Ba, gaur etorrienak da lofape jokatu ban, da gaur hiru etorria, hiru lau, da bai, jente gaztio badau. Da gero Gipuzko tipu bai zera, zelan da. Irribarria, bai, ez? Iztueta, bueno, bai. Giputxe da mutil gazti eta, klaro. Gaur pasau da, Naparbaik, Landak eta Aldabek suspendidu iztela. Batak erreko minaitik eta beste izku minuta. Orduan topo bihar ziote beste bikote bat, baina, klar, oingo mailako bikotie atzera gaute honez ere topau. Kosta eta topetie, da haiti topetuaz Fernandez Riojanua, da iztuta, pareja oso gaztia. Da, bueno, nipen tote mongo da bela taile. Ez Irribarriarena aipatzen izun, jende artean da komentatu bai izan delako 16 urteko mutilak eta ari direla jokatzen hemen, joek ere, batzuk kanpoa gelditu behar, baina ez gazteak, Enrique, oso gazteak ikusten ari garela. Ba, oso gazteak, ez da ingu bakarrik, lehenguen korregiduzten eurek, eta zertuzten, Zubizarreten aneiziek, nizaten 17 urtetik berako ikena zela akordetan txapeldun urten da ganik. Zubizarreta irugarrena profesionaletan da bildinak 16 urtea ziloa ziloan. Salabarria iroaz, eta ozeak lehen gaztiek eitzitzen da bera. Enrique, dena den, zuek pilotariak izan dagoak zarete, zuen gazte garaian ere hain gazte ateratzen ziren pilotariak? Bai, baneka, bai. Gure garaien konparazio baten Iñaki Gorostiza eta Luketa bizkaitzen da Gipuzkoan zerata be. Gipuzko izentzu ziren gure denpora, errandonea be bai, etxe nagusia. Horrek guaz jogatzen behena zen, da, klaro, 17-18 urtaz, eta gainetik pasta. Figura hundiak izan dakoak batzuk ez zainak gazte, Julian Retek Ibera, Titin... Bai, batzuk, gero urten da nap, apur bat gora duenak generalien, bai, 18 bat urterako ondo iten da. Ergi, Enrique, ikus dezagun zer eskaintzen diguten gaurko partidu hauek, esan bezala lehen da bizi lauta erdiko bat eskainiko dizuegu, eta gero izango da binakakoa eskaintzeko txanda. Bi partidak ere oso itxura honekoak, desberdinak izan daitezkenak, baina esan dugun bezala pilotari gazteak kantxan, eta bigarrengo horretan Fernandez eta Iztueta, bata Errioxarra, bestea Gipuzkoarra, eta Lerena eta Sánchez, bata Errioxarra eta bestea berez Arabarra, Labrazakoa, baina Logroñon bizi dena, beraz gehiena pilotari oso gazteak kantxan, eta ikusi egin behar zer eskaintzen duten. Beraz, Enrique, partidu hona espero duzu. Bai, nik normalien uste dut, lastopen dan lesio dunik eta etorriko zanik, eta ondo badaz bizok partidu gogorra ikustu. Bere ala jakingo dugu zer eskaintzen digun lenda biziko partida honek. Zan dizu, Gutierrezek Kortazarren aurka jokatu zuela orain urrena, eta 14ean utzi zuen Gutierrezek Kortazar. Lehen Kortazar 22 eta 4 irabazita zegoen Diaz de Gereñuri, baina Gutierrez parean jarri zitzaionean ez zuen aurrera egiterik izan. Bueno, batetik zakatzailea, eta zakatzailea kantxan dagoenean, Enrique, oso adi egoten zarete materialera, ez dago edozer gauza jartzerik. Bueno, materiala beti biltzen, apur bat alegin egiten, apur bat sozo gutxu pintzeko, apur bat partidik urtenta izen, zostantzien lauterdi barruen, goi mailan sake asko sartzen da, eta afezinau mailan gehiago. Pelotiaz apur bat izkudu, abe izan diz egiten dizakiaz. Bai, gero normalean, hain gazteak diren hauek, inor mindu gabe,
zakatzaile hobeak izaten dira erreztatzaileak baino. Danak, hor pelotari gaztiek, danak, generalien emon gisa, eruen defendidu ino. Hori eralien juten da aldatzen. Lehengoen irrigarriaz anaie jokatu nien, hausek konbentetan ote bentzizan da, berape sinisteban, oin ingerra sobra eta sartu duzin, gero denporiaz, zatu gontzan etorko dela, hori segurutzi eta gaur dune golpi bajatu. Oraindik gogoratzen naiz, Enrique, herri kiroletan maisua izan nuen zarale gitarren aitak, nola esan zidan behin beraien Leitzako baserrira joan da, gaztetan azala mia eta barrua gogorra izaten duela pertsonak, arbolak bezala, eta gero zahartutakoan barrua biguna eta azala gogorra. Hala esan zidan da, uste dut arrazoia zeukala. Bueno, partida aztear dugu. Javi Oskoz gorriz arituko dena lantzekoa da. Eta Sergio Gutierrez, hau Logroñokoa da. Biek 20 urte dute. Atera du naparrak luze. Ezker gantxoa iritsi da, baina ez du eramaterik izan Gutierrezek, eta ez dakit zer nahi zuen, iruditu zait eskua sartu duela era berezian. Apur bat berandu duro, bilurraz moruen ero, fundala ez da jundezit peloti jotera. Bai, pizkate arraro egin zait postura hori. Beraz, lehen da bizikoa naparrarentzat. Eta bigarren zakea egiteko aukera. Oraingoan zakea luze bai, baina indarra hundirik eman gabe. Ormabikoa. Ezkerrez, indartxu banketara. Hauek kantxan biak ondo mugituko dira, Enrique. Mutil harinak daude. Mutil harinak eta sasoi honeku da. Oin be Ozkozeke ondo apur bat dominio da denien, eukerako hartu da denien Ormabizek efetuaz da. Eskumera gitxitxua juten da Gutierrez, apur bat eskerra sobeto oin behiten dau. Da eskumiaz eskerra zesen bat hori peloti berungo. Bai, gertatzen dena da hauek gazteak izanagatik 20 urte elkarrondo ezagutzen dutela. Eta ematen du behintzat, orain arte ikusi duguna ikusita, izan daitekela Javi Oskozek badakilela. Ze eratara jokatu behar duen, alba du behintzat. Bai, honen adinen ja, honek egon goitu gaibule 8-10 urte frontoin jokatzen zuri. Daka, lehen da, gure sasoien da, berandu hau azte zan, bai, oine ota bi urterako eta ja, izek antzute duz. Bai, baina, hau oso edade da, gora egiteko. Ondino, hoitxe dut. 24 urte, oraindik dena den harrigarri egiten zait, duela ez urte asko, Azpeko arduradunetako bat etorri zitzaidan, da esan zidan, zu desente ikusten duzu afizionatu mailako pilota eta bar da, zer gazterik ikusi duzu horrela, eta bai, ikusi dut mesazpi urteko polit bat, eta ez, nahi 13 urtekoak esan, ez mesazpikoak. Hori bai, hemen mailan jokatzeko eta jaranak ezautzen jo Europe. Lehen aizetezan Eule Elgetako finalien ero ikusi enpresari pelotari bat eta debutau. Oine horretako ja kalbagati pasatu du. Orain tanto borrokatua, zabaldu, Errioxarrak ordu ezkerrez berriz ere aukera, oso postura polita du, lauterdian jokatzeko, orain asko jokatzen da ezkerrez neurri honen barruan. Ezker hor bat gehitxo ikututa, zabaldu, eta hor berriz ere gauza bera iruditu zait. Edo postura hori du berea, edo zerbait egiten saiatu da, edo errepikapenak zer esaten digun. Takit hor, efektua eman nahiko balio bezala. Eskerraz gehiago jokatzen dut eskumiaz, apur bat eskumi makaltxu da. Lau eta huts. Bizi, hasi da. Lauterdiko txapelketa. Enrique, nola daukagu
zera, txapelketa, ze mailatan gaude? Ba, gaurko irabazten da benaz, semifinaletako semifinalak egin diruz. Da jokatuko di semifinal bizek, datorren aztien. Datorren ostegunean. Datorren ostegunien, gatzertan zitze Lauterdi barruko semifinal bizek. Bale. Lehenengo izango da Ormaetx edo Ruiz de Larramendi Ormaetxen kontra. Bai, horiek aurreko astetan Ruiz de Larramendi eta Ormaetxen neurka. Ormaetxe, bai. Oie, biak ikusi ditugu txapelketa honetan. Bai. Eta gero, hemengo irabazlea, ez da? Hemengo irabazlea Olatxean neurka. Lehengo asteaten irabazi bana. Vale. Bai, hortik urtengo du finalistiek. Bai. Da ero, 16-en. Da 23-en jokatuko da emakumeen semifinala Lauterdi barruen. 16-an eta? Da 23-en be bai. 23-an, vale. Emakumeen lehenengo partidua. Da binakakoa. Binakakoa. Ze plan polita daukagun ostegunetan, gogoratu finala urteko azken egunean izango dela eta ura ikusteko ere aukera izango duzue. Bai hementxe bertan, bai Euskal Telebistan hurrengo egunean 4. kanalean. ETB laun, alegia. Hazera bikaina eman dio partiduari, Javi Oskozek. Honek ez ditu lanak gerorako utzi nahi, alba da, iez egin azkar. Zakea, hori zakea hona izan da. Gero, Enrique, zake hauek, altura pixkatekin, gero pelota behera etortzen da, eta askotan, bortitz jotakoa bezain zaila dira eramateko. Bai, apur bat, hormi jota, efektu apur bat azero bat, hormi joten da nien bera egiten dute, han sartu bide esku ostantzien, aize zazpitxo noten di errestetako, ez da pitik restetia, zazpitik edun dira pelotia aurrera, da hor aldi goten da, zonek aurretik jogatzen, bi irutik, apurra bultza egiten, da buena egiten ikez joten di, zazpitik getxoa jogira. Antzeko beste zake bat, hori gengoen eskerrez, oso ondo. Herrio xarra, hor dejada bere burua zalduz. Gutierrez. Betik ederki atera du pilota Oskozek gainean. Hori ere gainean da. Eta horra ez da iritsiko. Horra ez da iritsiko luze eta ondo jarri diolako pilota lantzeko pilotariak eta atxeden aldia eskatu du Gutierrezek, Sergio Gutierrezek. Eta ondo eskatutakoa. Bai, oinguen pelota goko horren jabe, da ondo eskatuteko. Da Ozkoze oso ondo jokatzen ikuste dut. Gutierrez joan ez dut ikusten partidun sartuta, lartxo galtzen da emun belarra iztotza egiten pelotiek, ez da ipan, nervioa hasi ero zepaso dan. Dena den hor izan da pilotakada bat, txapa gainean justu izan dena Ozkozek botatakoa eta hor nik uste sorte desentea izan duela. Iez egindakoa gehiago iruditu zait botatakoa baino. Bai, Lauterdi barruan beti esaten, holako erregalo bat ize tantu izaten da. Bai. Bueno, atxeden aldia gustora hartuko zuen. Javi Oskozek ere, zakez 4 tantu lortuta, beste hainbeste lortu ditu jokoan, eta beraz, 8 eta uz. Eta gaur ere, oso itxura polita du, Zaldibarreko, Elizateko udal pilota lekuak. Nola den pilota, hau ez da erraza izaten ulertzea. Bi pilotari hauen artean ez dagoan besteko alderik eta partidua 8 eta utza zidan. Da igul beste izaki hartzen da, nigul ingotza beste zeitantuko tajada bat, eta atza partidu guelta emongotzat da holan izan da Lauterdi barruko partidu da. Ez da pentsa bier, partidu juntala, Lauterdi barruen, bueno. Bai, Lauterdi barruan eta buruz burukoan orokorrean, ez da? Bai.
Berriro ere sakearen jabe da. Javi Oskoz, atera du. Ormabikoa, erraz iritsiko da. Ondo, oraingoan, gorputzera bota dio, aukera du Gutierrezek, barruan luze, oso ondo. Bueno. Da, ondo ingetantu da, Bai. Lehenko saki errezta du ondo izata, Ormabitxek harrapau, ezke Oskozek eskumara, ataketotza, eskumie bakutxu zelan dugun ara, bai oin ager. Behorrez egiten da, saki hartzen da ganien. Bueno, Enrique, guzti egingo naiz, Iruditzu zait, naiz eta zortzi eta bat, doazten bat eta zortzei, iruditzu zait, nahiko borroka jarriko diola Gutierrezek Oskozi. Ez dakit, bai, izan dira lautanto sakez, harrigarria egin zait eskerrez eraman beharrekoak izan direlako, eta eskerra oso ondo mugitzen duelako, baina ez dut ikusten, bi hauen artean, hanbesteko alderik. Nik ikusi nuen, udan hemen Zornotzako Leuterdi barruko txapelketan da, eta matezela bizitxu azogatzen den, baina, bueno, saketan da, kriston abedizit, joan partidu bako txin. Da, ber. Oraintxe ikusiko dugu, oraintxe baitu, bere lehen da biziko aukera sakea egiteko Sergio Gutierrez Logroñoko pilotariak. Ea, partida aldatzen den, edo aurrera egiten duen Oskozek eta gero damutu behar dugun esandakoarekin, ikusiko dugu. Eta pilota hau ere, Enrique, ez dakit, baina ez dirudi gehiagizkoa, Ez gehiagizko guztia bat, ebe. Gaur epote erdiko pilota izango da Goiti Jota. Bai. Ea. Zake luzea eta ona Errioxarrak, erki eraman du. Oskozek. Restu ona, bestite. Epa. Hor. Elkarri traba egin diote. Ormabikoa berriz ere, baina jarrita dago Oskoz. Eskerrez, Gutierrez. Oraingoan bere burua saldu egin du. Hau jokatzeko pelota da. Gutierrez zenbat aldiz ikutzen duen esker horma pilotari honek, eta gero eramaterik ez. Eta oraingoan ere ondo jotakoak izan ez diren pilotak adazko. Bai, leuat pelota, eros zuluen atzera jobi bazen, edo Ormabitxek eza zabaldu, esker gormie jo. Da frontein erdire pelozatu eta zuiztia beste indako bentaki da hori. Hori tatika, estopen dan gureta ingo dani, tatika txarraga. Ero zabaldu, ero jo zuluen atzera. Esker gormie jota frontein erdizen beste eukerako pelotitzi. Gero, Enrique, bai adin honetan eta bai profesionaletan ere, oso gutxitan ikusten da luzegi jokatzen pasa egiten, eta niri iruditzen zait, pilota lau kuadro tikatzera jartzea, inbertsio ona dela. Bi edo hiru botako dituzu atzetik, baina hor aurkariari bian ustea baina hobea da. Bueno, bai, gero pasetan bozu... Baina pasa tanto bat da. Bai, tanto bat. Berriz ere Zakez amargarrena. Eruteko moloko zakizan hori, Bai, izan dira bi edo hiru. Bai. Eraman gaitzak edo nahiko gaiztuak eramateko, baina gehienak, honek duen eskerrak kontutan izanik, eraman beharrekoak izan dira. Nik uste dut gertatzen ari dela lehen aipatu duguna Gutierrez hobeto moldatzen da sakea egiten, sakea ekartzen baino, naiz eta horretan ere badakien, baina ero estotza pelotik urtetan eskutip abiadura hundizaz batzuk joitu ondo, bai beste estotzen mun abiadura egite ez da ipa. Aire berriz ere ederra, hori bai. Horrek ez dago aitzakiarik. Nei
harrigarria egiten ari zaidana da, Enrique, zenbat esker horma ikusten duen Gutierrezek. Bai, larregi. Begira orain ere eskerrez jarrita, eta pilotak esker horma, ez duzan nahi horrek erremateu erraza zenik, Ez, erremateu ondo injau, eukeri botera itxein balotzabe, zulora zein zagalera joa diteko eukerakoa. Kantzien erdierezen pelotia. Beraz, erdilanetan, 11-1, aurrera orain Errioxarra, barruan, eraman, ederki, oraingoan bai. Efekto eta guzti, barrura, indar pixkatekin. Zulun ondo itxitza. Bai, hor efekto handia eman dio, ikusi duzue, horren ondorioz zer egin duen, azken unean pilotak behera eta esker hormarantza egin du, beraz, ez du eramaterik izan, markagailuan aldea handiarekin aurretik den lantzeko aurrelari naparrak. Bigarren aukera badu, sakearekin duen min egiteko trebezia probesteko, ederra sakea. Indarra, norabidea, intentzioa, 3 eta 11. Oso postura polita du. Hori da, behorren saki eta joko kalazia. Saka itzugarri eta gero errematago. Oin hartien ez da guin. Ez da guin jain ezik gatxara partidu bastia. Egin bida. Nik nerean segituko dut ba. Baten du oso garbi irabaziko duela Oskozek, baina maila honetan eta lauterdiaren barruan sake bortitza duenak min egin dezake. Ondo Laskoz. Hori gainean da Gutierrez. Zabaldu, ondo eskerrez. Ondo boleaz Oscoz ere. Hormabikoa, doktorea. Oso ondo Hormabikoa. Tantu ondo landu lehenengo eta ondo amaitu. Eskumiaz Hormabiko oso ondo jota. Eta gainera, orain lehen ez bezala abiadura eman dio bere pilotakadari. Bolea hor pixkat albotik, goiti bera jo beharrean, pixkat albotik jodu, eta gero Hormabikoa iskutatu egin du. Laugarrena badu Sergio Gutierrezek. Eta gainera sake egiteko aukera. Bai, koloreak eta ere, torre zaizkio eta bizkat, itxura, zurbilduta ibidealen. Hori, ez da iritsiko. Bost. Ozkoz juezei begire gatu da, bai da, ez buena. Ez dut zalantzarik izan, Enrique? Ez? Ez da egite, Ozkoz dudan gatu da, juezei begire gatu da. Bost eta 11, Googleen lekua ez da leku txarra. Hori ikusteko. Ona izen da. Eta hori barruan izan dela esan dezakegu. Bost eta 11, zakez egindakoak 2 baditu Espainiarrak. 3. bila. Horrengoan eraman naparrak, hanketara Gutierrezek, Gutierrez berriro ere, txapara. Horma, zulora mozti uruditzen dugu efektu ez da txapara. Txarto inez da. Aukera ona zen hori egiteko. Aukera ona zen. Hori egiteko edo txapaganean mozteko.
Oingo tantutan ikusi da, bueno, apur bat gogo gehiago etxuaz daula, hobetu urtetutzela gauzak. Bueno, arratsari, boladari, jarraipena, eman nahiko dio Javi Oskozek. Aurrera ez. Aurrera egiteko keinua, lehen ere ala egin du Gutierrezek. Orain ere eman egin behar korrika eginda. Gainean da, baita hori ere. Bolea erabat gozatu gabe. Aukera du Errioxarrak eta tanto. Tanto ondo jogatiku, Bai. Ondo amaitu. Baina, Enrique, horri izan da pilotakada bat, efektua, alderantzizko efektua eman diona Gutierrezek, eta iruditu zait, lehen aipatu ditugun bi haietan, hori egin nahi zuela. Gero ondo, gero ormabikoa, pilota desente zabaldu da, eta gainera jakina. Aurretik dozena bat pilotaka jo dituzunean, hankak mugitzea ez da inerraz ezaten, eta bere lana ondo egin du Gutierrezek. Esalik, Gutierrez partidun sartu. Bai. Lehenengotan kostakako partidun sartzi, bai, oina ikusten da ogototxoa sartu. Bai, beste jarrera badauka. Beste jarrera bat, eta eskutip beste velozia bat azurtetutza pelotiak, eta ondo. Sei eta mabi. Oin, Ozkoze pistotza itxiguruko dekona bantaliak entzi, ingoitu aleinek eusten bai. Bai, baina hogeta bila urruti dauga, Ondin hogeta bira. Gutierrez, ormabikoa, eraman eta bere burua saldu. Oskozek, Horen zabaldu, aukera du berriz ere Errioxarrak, luzegi. Hor, asko arriskatu du, egia esan. Eta gero, apurra beti gora antzin. Bai, pilotaka da beti gora jo du begira, Begira postura nola hartu duen, hor zeharka jo behar da, eta hor beti gora binakako posturan jo du. Bai. Bueno, oino partido asko duke, Bai. Oin harti modu nahi jema, oino partido asko duke. Amairu eta 6. Gogoratu. 8 eta huts izan dela aurretik Naparra. Gero 11 eta 1. 10 tanturen aldeare izan du. Baina pixkanaka Errioxarra jokoan sartu da. Eta ikusten da arazoak zor diezazkiokela. Bien bitartean, urrengo partidan arituko diren pilotari etxekoekin eta gainontzekoekin. Lezinu gartzen. Fernandez, haiten lezinu gentzuten onda. Gero zein bidaen eskua zindikite zitzan. Bai. Kanpotik dena ikertaz ikusten dela, Enrique? Kanpotik etxale alita, Cruzaleta, bai, erraza izaten da. Hola, Zelenako moruen, lengu moruen. Bueno, hor dira kantxan berriz ere. 13 eta 6. Eta askotan, bolada honetan, garai honetan, partidak egiten du. Edo gogortzera, edo puskatzera. Edo jauzi. Bai. Nik oino bai. Partidu luzi daula uste dut hemen. Nik alaxe pentsatzen dut. Bai. Agian gero ikaragarriak entzungo ditugu, Enrique, baina guk gureari eutxiko diogu. Hor pilota nun baiten galdu da, baina topatu du Gutierrezek. Zer ari dira, Enrique, bakoitza bere pelotarekin ala? Bai, bakoitza bere pelotarekin da biz.
Aurrera egin nahi du geldiunerik gabe Oskozek. Atera du zake oso luzea, baina barruan aire baztertu egin zaio, horregaitik bebeko postura hartu behar izan du. Pilota ezker hormatik ateratzeko. Barruan luze, zabaldu naparrak, eutxi, Errioxarrak hor da berriz ere. Errioxarra, orain indar haundiago amanez pilotari, eta horietan ez du aurrera egiten, Zan daiteke klasikoa dela jokoan, barruan. Botea berriz ere. Oskozek eraman aukera du, Ormabikoa. Hau gogorra da, tantu gogorra. Zabaldu naparrak. Txapa gainean oso ondo, oso ondo. Errioxarra, barruan orain, ez du ikusi pilota. Oparize, hortzo itza oparize eta hori igulkaru paguko dugu. Orain arteko tanturi gogorrena, gorriarentzat. Urdine berak itza oparizean, bueno, utza ez dago bida morun jota erdi-erdizen itxe pelotia. Da, handik etorri da kakue. Denpora ustize dera erazuen da dominetan da pelota bat itxitzan nien errezamar bestia itantu galdu. Gero, hau, Javi Oskozek badauka beste gauza bat askotan aipatzen ez duguna, eta da, sufritzen daki. Bueno, eta mutil gogorra izango da, eta askotan gertatu zaigu gaurko partidan jokatu diren 20 tanto hauetan, tantu gogorrenak bere aldekoak izan dira. Holan segiduko, ez da uizten horrek ez galduta. Hau leku txarrekoa izango da gogorra ez izateko. Lantzen inguru hoietan. Zaten da moruen, behar motxien... Bai. Ez, behar zandizen, behar motxien usuteko ganaua. Bai. Jarraituko dionek, lanari. Bai, mutil finen itxuri dugu. Bai, badauka. Tantoa egin behar zaio honei. 14-6. Zakea da, gainean. Barruan berriz ere, airez. Eta puntan tanto. Puntan utzi du, dotore asko gainera. Eta Gutierrez oso azerra dago bere buruarekin. Baina oraingo honetan ez dauka arrazoirik azerratzeko. Zake gaiztoa eraman du. Gero, egia da hemen, aukera zuen eta... Ormabikua apur bat lenten jo, goitxik, tempori motza besti puntan. Bai, baina... Hor barruan zartzeko aurkari asko izaten dira, txapa, esker... Besti bondo urtotza. Bai. Txapi olaia juti ez da izaten bai, bueno. Baina efektuarekin, behar zuen indarra emanez, eta 15. Eta 6. Zakea, berriz ere, eramateko modukoa, eta ederki erantzun dio oraingoan. Ia lau kuadroko arrastoan jarri du. Errestoa Gutierrezek ederra du aukera. Barruan orain ere Errioxarra ari da agintzen, baina aukera eman dio Naparrari, oso ondo gurutzatuz, hor beste aukera bat auskalo zer egingo duen. Barruan luze, dejada, efektu eta guzti, gainean izan da, eta bigarren botean adierazi du epaileak, aurreko pilotak adark, txapa bertan zuen, Bai, joinez badu, ikutu, zagatek itateko. Bai, hor, begira. Hemen, ez dakit, Gero bigarren botean izan da, garbi, epaileak beti bezala erne zeuden, eta entzun, ez dugu ezerra entzun, baina oso larri zen.
Bai, aurreko txapi, justu Gutierrezen pelotazuaz, ni lehenengun pentsa dute Gutierrezi altzautzal eskua, txapi ikutute, ero, bai ez. Ozkozena Bigarrenegoan garbi izan da, hori bai. Aurrekoak zuen zalantza. Lanik, da biz, gota bitantu ditu, oino beste gota bat ekilik izaiteko. Bai, eta nire ustez, markagailuan alde handiagoa dago jokoan baina pilota horrela da, opariak egiten badituzu, eta pentsa, zakez lau egin ditu Naparrak, eta bi Errioxarrak, eta partidura asko hobeto sartu da, Lantzekoa, Logroñokoa baino. Oina hasiko balitze Gutierrez gehitxua jokatzen da, tante da horrei bulta emoten, Gutierrez ota bire junezkero, tantu murdu. Bai. Ozkozek ez egitzen badu, amaitzen badu partidu, laburtu. Bai, Gutierrezek txarra daukana da, Ozkozek ez diola zer oparituko. Hori ez. Arek ez dio zer oparituko, egiten baditu, asmatzen badu zakearekin eta gero daukana bestea, ez daukala afizio ikaragarria errematerako. Errematerako aide bat ipat, Eta partidari buelta emateko dena ondo egin behar du. Saketik hasita. Hori kanpoan. Bai, behien bebotin, bapurra pelotin, berak pentsa da bino gehitxua juntzako eta gorputzin atza jo dau. Dero... Bai, gero gertatu da posturagatik, joduen posturagatik, frontizen jotzerakoan zabalera egin duela pilotak. Zabalera egin du. Zortzi eta 15. Beste aukera bat badu. Sergio Gutierrezek. Zakea da, ederra erantzuna. Ondo horreztau da, Eta hori hobea. Horma bize beharrak, Hori hobea. Hormin, ondo den hartute efektu emonda joatak ez da abiaduran. Eta hoxe da, Gutierrezen jokoa. Botea, zakea ondo, eta gero botea jo eta gero. Zakia ona erundu Ozkozek, Bai. Eta gero, Ormabikoa, dotore egindakoa, eta pilotariek atxeden hartu dute. Ozkozek ikusi duelako aurkaria beti gora datorrela. Eta oraindik 22 urruti duela. Bai, oinu urruti. Hemendik horra, kantzetan hasite, horre fizikoti zela ahuntetan dan aldi da, hemen oinu partidu luzi da. Bai, eta Errioxarra aldakeletara joan da, ez dakit, takoekin edo arazoren bat duen, edo gainontzeko arazoren bat, baina aurkia utzi eta hemen da berriro ere eta hortxe bata entzun eta bestea berriz pentsatu, bai. Nik uste dut, Ozkozek ere ez duela garaipena garbi ikusten. Horixe, ez da gana ikusten. Bai, esango dugu, Izteko gogori peza, Ozkozek, ez. Bera pentsatu beharko luke alde handia dagoela. 9 eta 15 atzetik joan, edo 11 eta 9 aurretik. 6 tanturen aldea, 7 tanturen faltan aldea handia da, baina... Fiziko zelan dauden... Bai, eta ikusten dela aurkariak orain arte eta gutxi duena, baina joko gehiago daukala. Ea, zer gertatzen den hemendik aurrera.
prest zakerako Gutierrez. Zakea ezkerrez eraman behar Oskozek oso ondo. Gutierrez berriz ere txapa gainean abiadura ematen dio. Barruan hortxe zegoen Oskoz. Orain oso ondo denbora eman, altxatu, astirotu tantoa. Gainean da. Sorte desentearekin iruditu zait. Ez dut behar den bezala ikusi. Kamara pare xamarrean neukan, baino iruditu zait iez egindakoa izan dela. Apur bat botaten junda, bera gurisen da mino, bero apur bat utzen urten izala pentonope. Begira, errepikapena. Hor nik uste... Apur bat jauzi jakola pelotia. Eskuen. Baina, bueno, buena izen da, eta Bai. ondo ine. Amarra, gero eta urrau. Bai, gero ezkerrarekin daukan postura Gutierrezek emateko bada. Ez du bat ere eusten golpeari. Zabal jartzen du besoa eta duen guztiarekin ematen dio. Hamar eta 15. Eskumia zafetuaz bihin hondi zeitzen dago, Zuluen apur bat entrara hartuzko eskumia zafetuaz ormabiztara, ero zulora moztu oso ondo. Gutierrez, atera du. Ondo erantzun dio, oraingoan ere naparrak. Eta hor baztertu egin zaio. Eta pilota atera beharrean besterik gabe esker hormatik eta gerokoak gero. Berak tanto bukatu nahi izan du aurrean eta... Bera pentseta ezin da bino pelota eskerreroa juntzako gana. Efeta apur bat eskerrero juntzako eta gero ondo jotoko modun bino eurrintxu auki dute. Junbi ban buena itxera. Osea, jugadik hola neurrin gatzen dan pelotiaz. Gatsa da. Beraz, 6 tanturen faltan 6 tanturen aldea. Eta gogoratu, hemen garaipena lortzen duenak final aurrekoak jokatuko dituela. Datorren astean, Olaetxean kontra. Atera du Lantzekoak. Indartxu erantzun dio Logroñokoak. Hanketa eta tanto. Hanketara eta tanto eta oraingoan ere abiadura eman dio. Bai, hanketara jota ez dut aztik emon da. Oin Ozkoz, nipen dut gehitxoak antzute deula. Bai, itxura hori ematen du, bai. Nekatute. Horrek aguntoko du, Bai. Hau, zan bezala larren motzean azitakoa da eta partida asko gogortzen baldin bada eutxiko dio horrek. Baina Gutierrezi ez zaio gustatzen beste partida gogortzea, honek gustatzen zaio agintzea eta tantoa bukatzea. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Gutierrezen zakea luzeegi. Nik uste dut ez dela ohartu Ozkoz. Luzegi izan denik. Ondo horrezte dute. Segi nahi. Segi. Baina atza beste zaka bat errezte biak. Ez dut uste ba, Enrique, bigarren ahal eginean Gutierrez zaiatuko duenik besterik gabe pilota jartzen. Oingoan ere eman egingo dionek. Sake honak eduten da Ozkoz, Bai. Errestoan oso ondo. Gatxak asko ditu. Ezkerrez, erdira, ondo utzi dio naparrak, orain Sotamano efektu eta guzti, barrutik barrura, hori pilotaka dauna da, eutxi ordea Ozkozek, hori ere gainean da, hori ere eraman, bat agintzen, beste defentsan, eta azkenean, hori ere barruan,
Era bat agintzen ari da tanto honetan Errioxarra. Nola bukatuko te da. Zabalean. Horre utzi. Eta esaten duguna, oskozi tantoa egin behar zaio, naiz eta... Oingo ben kostako tantu egin. Bai. Pilotak da on desente jodu Gutierrezek. Labestik eruen. Bai, baina hori da, nik uste dut Naparrak aukera duenean bota egin behar duela. Fizikoki aurkaria bota du, bai, aspira, bai. Baina 12 eta 16. Beste tantu biten baitu Riojanuek. 14 eta 16. Ja partidu arrun. Denbora hartu du Oskozek pilota emateko Gutierrezi. Gogoratu, Zaldibarko Elizateko udaleko pilotalekuan garela. Bolazar txapelketa da. Hemen onentsuak gelditzen dira bukaerarako. Eta biek nahi dute final aurrekoan izan. Ezkerrez, eraman, oraingoan ondo. Tantoari eutxi behintzat. Barruan Naparrak. Gainean Errioxarrak eta 13garrena. Eta berriz ere denbora. Denbora eta ondo eskatuta. Lana desente egin duen. Bai, eta partida gogortzen ari da, 29 tanto, eta bai, partida gogortzen ari da. Enrique, araututa dauzkazue deskantzoak edo atxeden aldiak edo ez? Deskantzu, gitxi gora bera egiten dira, bai, araututa afezin egun araute egiten dauz, 5 deskantzu minutuko. Minutuko 5. Tantu gogor bat inge minutu naltzaure eki apurba getxo izan. Tanto egin behar da eskatzeko edo ez kasu honetan ez? Ez, erozeinek. Erozeinek eskatu dezak ez da? Eta sakez egiten bada ere bai? Sakez egiten bada, bai. Hau da, aurkariak sakez egiten badizu tantoa? Sakez egiten bada, ez, orduan ez da eskatzen. Ezin jabe eskatu, sakez egiten tantun ezin jabe eskatu. Ez bada, lesioren badagoela edo kolpe txarren bat edo zerbait dagoela. Asko murriztu da aldea. 8 eta utzazi da partida eta une honetan 3 tanturen aldea besterik ez dago. Errioxarrari irudituko zaio oraindik aldea handia dela. Baina seguru Naparrari etzaiola hain aldea handia iruditzen. Ez dakit, zeinen praketan oti gura konoken oin Naparren praketan ala Riojanu praketan. Gu ondona, Enrique, geure praketan gaude, bestena kontatzen. Hau errazagoa da, hor barruan egotea baino. Baina bai, arrazoia duzu, ez dago igertzerik, nondik nora... Ozkoz ikusten da, kasi-kasi gehiak antzeta. Bai. Oin, egun lerrakupeko batzera eta ingo beste abizaran bat, bai, eta gero, partidak askotan bolada ontara, garai ontara ailegatzen direnean, orain botatzen ditu Errioxarrak pare bat pilota aspira, eta beste gaize aire hartzen du, eta hogeta bira doa, edo alderantziz, edo urdinak arratsan boladan jarraitzen du eta aurrera egiten du. Partida dago. Gutierrez. Presto berriz ere, beste tanto bat egin eta gehiago hurbiltzeko.
Sakea eskerror maikutu du, ederki erantzun du lantzekoak, eta berak bota. Bera bota. Hurbiltzen ari zenean, Bai, berak bota. Bera bota. Begira, etzen bat ere pilota erraza, baztertzera egin du. Bastartzera egin dute golpe Eta- bototza. Ez dakit nik hori egin nahi zuen, hau da, pilota zabaldu nahi zuen edo ez dakit, baina 20 urtekin jakin behar da tantoari uzten. Hor, segi dezala tantoak, gero aukera hobea dudan. Eta hau segurazki, orain arte ibili gabeko pilota izango da. Bai, oin arte ibili gara. Oin zegu apurtxo bateko dut, gehiago ibiliko da. Aiza aprobetxetan. Mendiaren gailurra hortxe ikusten du Oskozek, baina azkeneko maldak gogorrak izan daitezke. Ea, behintzat zakea du eta beste aukera bat. 18. lortzeko. Zakea, pilota bizkat ibili daiteke, ondo, Gutierrez, ondo, Oskoz ere, kanpora. Atzera fallo iguela, jo peloti hormara juntiako nien, golpi sartu hor da, horman daula peloti golpi bota. Hori... Ezaten genuena, berak bota ditu bi pilota. Bera bota ditu bi pelota. Ara, apur bat intxain beti gora sartute buena inge atzera jokue torre hartintxain barik. Horta, nobera kopari bi join. Gutxienez aurkariak egin dezala tanto, ez da? Ez da, errezubetia aurkari tanto itxi beba, ja? Bai, bota ditu pelota bi, ez dina bota bi. Opariari ez dio musin egingo Oskozek. Bere da zakea. 18-13 gauzakea da. Ondo, oraingoan Gutierrez. Ezker gantxoa. Hori aire hartzeko modukoa, boloea barrura. Hori ere barruan da. Eta hau, kanpora. Kanpora. 14. Deskuidu, un partidu galtzen badago, Gutierrezi, akordoko jala zorre pelota bizo bota ituna. Bai. Beti gora, ize besti harrapetan doila, noberako lako aukera bigaltzea. Bueno, aukera ez di izen, baina, buena errezeitxeko moruen, itxein apurua, eta ormain jota urtetan da ni pelotiek, sartu bezu beti gora eta joatzera. Da itxein, aukera barrez etorri arte, ez azotxarrin erosela mota golpia. Pilota goigoian jarri eta tantoari usteak ez du esan nahi aurkariak egingo duenik. Ez. Agian, garbi dago egingo duela zeuk kanpora botatzen baduzu edo azpira. 14. Oskoz barruan, ondo. Gutierrez, hor gurutzatu intzaio, traba pixkat egin dio, baina naparrak eraman ahal izan du. Hanketara berriz ere ederra du aukera Gutierrezek. Barruan luze, eutxi Oskozek. Gainean, eta tanto. Bigarren. Desiente arriskatuta hau ere. Bueno, bai, hau normal ezin da ondo dut arrizgatzea. Nik horma bizta arrizatuko daula pentsu, bai, zuluena efektu azisti pentsu dut ondo orduan be. Bai, hor esaten nuen arriskatzearena pilota gorputzera zartu zaiolako eta etzekalako tarte handirik pilota behar den bezala jotzeko, baina asmatu du eta hori egindako tantoa izan da. Markagailuari begiratzen dio, pare-parean daukagu, eta markagailuari begiratu dio Gutierrezek eta bere buruari esan ez bezala. Oraindik hemen alnago? Hemen digo, orain jarek tantu bi Bai. alkarrik alditugunak bata berakin balau Bai, pentsa, bi tanturen aldea, gainean izango zuen. Baina, bueno,
Danak ondo iti beste errezata. Ez, Apur batetik ezinezkoa, hori egiten ezinezkoa da. Gutierrez barruan, zake oso luzea izan da. 5 kuadrako arrastoaren ondoan. Berriz ere barrura nahi, kantxa erdira atera zaio Errioxarrari. Hor arazoak ditu Logroñokoak. Ezkerrez, tanto honetan askotan lantzekoa. Hori ez da pilotak da txarra, Enrique. Aire, barruan, erama, zabaldu. Hau ere ez da ederra, eta eramaterik ez. Honek asko balio zuen. Bai, ondo aguntute, bai, tanto luzi, bueno, esan joko luzi bizek, Bai. Lau kuadroa Bai. joten, aurrin barik luze aguntetan da, azkenien aurrin amaitu dabe, bai, ondo kantzeta. Bai, hor pilota bat tantarrazka eraman du Gutierrezek, honen aurrekoa, honen bere aurrekoa. Hagin honuko guztua, Rei Ezazkoitia ze ari den adierazten, ziur zerbait interesgarria dela. Emeretzi eta 15. Eta berriro ere azken txampau nola jokatu behar duen adierazten botileroa mutilari. Hori esplikazioa moti errezala, bai, hor barrun paraute ikia. Hain erraza ez. Baina erreza ez. Jaten dau, ozkot jaten dau, platanu ero jaten dau, gozetu ina ero. Ez dakit ba oso ohitura ona den hori, Enrique. Ni neuri zeko itxata guztu. Hori kirola denean 6-8 ordukoa edo bizikletan da izaten diren proba horietan, ez dakit, agian ez da ohitura txarra izango, baina platan horrek bere efektua egiteko hauek dutxatuta egongo dira. Bai, estomagu nervioso bat dezuizko maapilu egin bai. Bai, orain egoten dira gelak eta efektoa azkar xamarra egiten duena, baina nik uste dut efekto gehiago egiten duela buruan gorputzean baino. Baina hainbat honek gaztiek eta oituria, frontal orten orduko platanu jati eta. Ni neuri sekul ez tozta honik egin jetxatak guztu behin. Emeretzi eta 15. Eta Javi Oskozek lana patxaran hartzen du. Bai. Dena Arnazi hartu eta berriz ere tanto azterako. Zakea luze, barruan ordea, orainari hartuko du, ezker gantxoa zabaldu, Arin ibili da Gutierrez. Hori ere barruan izango da. Ezker gantxoa barruan. Ezker hor maikutu du Gutierrezen pilotaka da, honek ere hori nahi, ezker hor maikutzea. Hirugarrengo aldiz airez, hirugarrengo gantxoa, hori barruan da, aukera ederra du. Txapa gainean, ez da, oraingoan ondo. Hiru gantxo jo ditu. Ez dira izan matematikoak, baina mine egin diote Gutierrezi. Ja, azkenengoen zuloa moztu oso ondo. Ai, ama zenbat balio zuten erraz galdutako biaiek. 20 eta 15. Bueno, orduan be bizek ezen irabaziko, da. Barkatu? Orduan be bizek ezen irabaziko. Bai. Baina ez, akordatzen ari nintzen, 13an zela Gutierrez, hor bi erraz botatakoak izan dira. Bai. Eta orain 5 tanturen aldea, berriz ere. Claro, da, 20 tantu bestirek. Garaipena gero eta gertuago, badakite.
saria oso garrantzitsua dela. Final laurdenak Olazar txapelketan jokatu dutenen zerrenda ikusiko bagenu, konturatuko gainateke ze pilotari heldu diren final aurrekoetara. Izen ezagun asko, behin baina gehiagotan aipatu dizkizuegu, baina gero profesionaletan oso maila ona emandako pilotari asko izan da final laurdenetan. Eta berriz ere gauza bera, aurrera egiten du Gutierrezek, gero atzera gelditzeko. Ez dut ulertzen jokaldi hau, Enrique. Zuk uste duzu Oskozek ikusten duela bi pauso aurrera egin dituela? Bueno, apur bat hor lehen gorduen iguel bai, atzen nien, pelote iboti itotzan nien ez. Apur bat... Enredatzeko, hori enredatzeko inge dugu. Gero sako doizela eskerrek ormara eta arrestetako izeteko gotera. Ez da sakau eskerrek ormara, osea, ez da ikusi, bardin isiotza. Beraz, azkena falta. Javi Oskozek. Atera du eta bukatu da. Bukatu da, 22 eta 15. Azkenean zakez zazpi bai. Eta azkenean zazpitanturen aldea. Ia hasieran lortutako bai etxek. Bai. Bueno, ikusteko bentsate publiko eta nipen gustora gatu dela, partidu gogorra izan da, tantu batzuk asko ondoin batzuk galditu erreztxoa be, bai, danak ondoitie gatsa da, eta egin partidu nipen partidu ona izan dela. A ber zer dinu, Oskozok egin. Bueno, eta gurekin dugu hemen Javi Oskoz. Javi, zorionak. Esker, mil esker. Ze alde dagoen partida bat aurretik hasi edo ez hasi? 8 utz hasi zarete, eta hor guk ez genuen espero hanbesteko aldea izango zenik. Bai, lehenbizko parte hortan hartu diferentzia pixke, eta azkenean diferentzia hori kentzia zaila da. Azkizu bentaja hori eta 8 tanto hori rekuperatzea haunitz kostatzen da. Bai, alde batera eta hartzera. Bai, baina etorri eginda bera pixkat, hor 13 etorri denean 2 tanturen aldea izan da, eta nik uste dut hor egon dela partida, alde batera edo bestera. Bai, gero partidu erdira edo urbildu zain nahiko, eta bai. Han torri zei gainera, eta saiatu naiz juke pixket aldatzen, eta bueno. Bai, bere armak baditu, zakea oso ona du, eta eskubiz pilota ondo zuin da eskerrez, ondo mugitzen du pilota, baina zuk tantuari eusten dakizu. Bueno, bai, baina egin saiatu arrainela bera xake arrestatzen, badela xake arrasona, eta ere mendik ezkerri ematen dio erditik velozia hauniz, eta eskuinekin ere ematen dio velozia hauniz, eta aurrean ongi ere bai buketzen, eta saiatu gara partia hortzen, eta bueno, ezkerean atladu. Uste dut Ormaetxe izango duzula, aurkaria final aurrekoan, ura ere ez da partida erraza izango. Orain ja, belditzen dien partia guztiak arrastaia dire, eta kontrariako oso ona, hortaz daude semifinaletan dauden tokian, zerbaiten gatik. Bukatzeko, lantzen pilota afiziori balda? Badu, han daude Irurita, Sasioar, Xuan, Rekalde, jendea, hoi poitea. Ez da, herria hundia. Hoi poitea. Una nahi x***eta. Ez, hoi ez du. Erki, segi holaxe eta final aurrekoetan nola moldatzen zareten, eskerrik asko. Bueno, herritxikia izateko afizio hundia. Gongo da, Enrique, zerrenda polit bat, azaldu du? Ongo da bai, berak esan da hendik. Semifinala Olatxean kontra edeko, Esteko Ormaetxean kontra. Bai. Bueno, hori ere ikustiko dugu, datorren astean, Olaetxea eta Oskoz izango dira, eta Ormaetxeek Ruiz de Larramendi izango du aurkarin.
bai, nik oker esan diot, eta partidu horiek ere, biek, Enrique, izango dugu datorren ostegunean eskaintzeko aukera, baina egia esan oso itxura politiko partiduak dira. Bai, bizek oso itxura politiko. Partidu honak izateko itxuri dute. Bueno, eta ohikoa denez, naiz eta datorren astean aldatuko den, lauterdiko eta gero, binakakoa izango dugu. Eta hemen, Fernandez eta Iztueta, Lerena eta Sánchez izango ditugu oraingo partiduan. Bai, oin oize partidu dituzte. Lerena, Sánchez, Fernandez, Iztueta. Vale. Da hemen ere bazten daganak, Haiek ere, semifinala 16. ederki, bueno, hauxe, lauterdikoak eskaini diguna, adi egongo gara, ea zer gertatzen den urrengo binakako partidan, beraz, tarte txiki bat, eta berehala gara, berriro ere zuekin, Zaldibarko Olazar pilotalekutik. Uste afizionatu mailan, ja, urte bastante dia janik han jokatu nula, baina afizionatu mailan 3-4 txapelketa importantenetan sartuko nuke, nik uste pilotari guztiri gustatzen ziula, nire 16-17 urteetan itunen beti Zaldibarko txapelketa referentzitako bat izaten zen, eta normalen mintza afizionatu mailan pilotari goguena han jokatzen zuten. Dejada, gaztu asmatu. Baina herreak eman dio. Lehenko moruan Zabalean. Ondo. Anto. Hiru bat sartu dut zorro. Ia boterik ere ezko pilota. Oso ondo, hiru bat pelota, hiru bat jugador, oso ondo egina herreak. 12 eta 18. Horrelako txapelketak, horrelako torneok afizionatu mailan izatea oso garrantzitsua. Bai, dudia, nik uste garbido, gero pilotariko profesionaletan eta orgoian ibiltzeko lehenbizti lana gaztekin imar dela, ez, eta nik uste alde horretatik meritu handia dutela txapelketa klase horiek, ez, importantenak esan duen horiek beste batzuk, bai, ez, nik uste aurretik txiki-txikitatik pilotarik txapelketa asko jokatzen dituzte, klubatan eta lan asko egiten da, eta nik uste oso garrantzitsu dira. Gutxe egin du, ezkerrez. Motera joan da. Txutxu. Eso, luzeru zezuela. 19 eta 12. Partiduan ziar tantuak onak egon dira, oso onape bai. Tanto politak izan dira, bai. Baina, opari gehiagik final baterako. Lastima, marka horien beti ondala aldea eta orduan emozio pizka falta partidui. Bai, binako izan da azken berdinketa, binakotik bederatzi eta bire ies egin dio, Arretxegarreari eta. Izen aldia da, bize. Ondo. Bai, seguru, eta peloti imoten, Ematen eta jartzen ari da. Hor behar bada. Pizka behon da, pizka bat. Hori nahi gabekoa zen da. Markagailoa dagoen bezala gondaztu uste horrek. Asarrerik eragingo dionik Arretxeri. Beluke behar. Gainera bai, kamena eskatu dio. Bai. 13 eta 19. Eman dio Arreak. Eutxi Arretxek, Bila Arrea, ezkergantxoa, hor dago Arretxe. Zabalean, botela ezkerrean, utx. Bungoa gezti. Baina bertara Zatorren postura joan da, eta orduan normala kanpora joatia pelotia.
txokorero intente guazan dejadia, bueno, bastante ondo izako zan baina bertara intente du. 20. kastoian da, Iker Arretxe. Zabalean, Bikain. Tanto ederrak egin ditu Zabalean erreak. Dekalarik ederrenak, berak izan gutxien dira. onduen koloko eta Zabalean Arretxe, porque askotan egon da erreak itxu okazio, porque bere eskuman da Arretxe eskerreko aldien askotan harrakotu dut, eguen Arretxe ondoko zeu eskuman eta ez dutza zein du gero eskumako dejadia, hori itxan da Arretxen akatza. Ondo. Horita eta tanto hau ere. Munduan berandu zan markanko zan ugarik, 15 eta 20. Untzen da bide errea. Bera normala baino gehiago arrizgatzen, eta bueno. Partida galduta ikusi duenean, hasi da arrizkatzen. Alegatu hainbesten egin da. Da, ungoan berandu izan barri beti da Arretxe, Normalian hori bizkoro ebiltzen da baina, bueno. Horrela. Ez da, justo, ja. Epailari begira geratu da. Da, Arretxe bebai eta bera bebai. Ondo errea, pilota sartu arren, ondo konpondu du, hor daukera. Jokoan, ez. Eta barruan. Duda, neonda sartu, salto ina intento beru bat ioz, baina... Hogeita bat garren tantoa, Iker Arretxerentzat. Ondo erretzatu du. Ez, bere burua saldu du, beste behin. Zabalean utzi du Arretxe, eta utxerreak, 22 eta 15. Pelota erreza aldo duguan behar. Eta 2 eta 15 Jaun Andreok amaitu da Olazar txapelketa, orduze txapelduna, aitarekin, aita aurkuru lanetan izan du. Eta guk agur esan behar dizuegu. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Gabon berriro ere Zaldibartik agindu bezala dagoeneko hor ditugu lau pilotariak, binakako partidan arituko diren lau pilotariak, eta esan behar da, batetik arituko direla Jorge Fernández eta Martxel Iztueta, eta bestetik Oskar Lerena eta Jorge Sánchez eta Enrique. Bueno, bikote gorria oso bikote gaztea. Hoxe, Fernandezek ez da, emeretzi urte gutxu, Fuen Maiorkoa da, ez da? Jabestiek 18 zelapento. Emezazpi. Bai, emezazpi. Tolosarra da, Martxel Iztueta, eta zain dezakegu Oskar Lerena eta Jorge Sánchez eginagoak direla, pilotari eginagoak. Urte gehiagoen dabitzenak eta oin esaten da moduen pelotari veteranuk oin jabizen mailan ibiltzeko. Bai, horrek esan nahi du, segurazki baten ofizioa eta bestearen gogoak eta gauza asko nahaztuko direla hemen. Gogu eta gero jenti ikustetako nabe izaten da gaztiek eta ikustia. Gaur badeko eukerie mutil gazta baten esarti modu bat debute Olazarren, ze maila emoten dagoen, iztutena. Mutil luzea eta pilotari itxurakoa da, Iztueta, Tolosarra, Martxel izenez, ikusiko dugu zer moduz moldatzen den. Lehen da biziko pilotaka da, eskerrez. Eta Lerenak eta Sánchezek lehen ere erakutsi dute hauei ere irabazi egin behar zaiela, hauek ezagutzen dute ofizio hau. Zabaldu pilota hori barruan da, Lerenak eraman, orain berak erazora jokatu nahi. Tanto bukatzeko, aproposa du, ez du pilotaka santo-santoa jo Fernández baina. Pelotaka santo-santo ez dugu urdine ez di akordun jarri ze bizio kundi zulola, da Zabala inor besta gauki. Mira, hor. Ez zeukan gurutzatzea nahikoa zuen, indar gutxirekin izan da ere. Bizio kundi urdinek ez zuluen. Zabalera bat abesta etorri. Beraz, partidari asera eman dion hau, Fernández eta Iztuetarentzat. Eta pilota, zakean behintzat, ze bizi atera den Jorge Fernándezen eskuin besotik. Bizi, arzera Jorge Fernández, Bai, eta Iztuetari ere ikusi diogu eskuinez jotako pilotaka da eder bat. Ikusten da, bizak tolo dira goguaz demonstretako, Europe hemen dauzela gaztik izan erren. Huts, horrek ez dauka beste izenik. Ez horrek utz, horrepa gaztiek normalien beti txituolako batzuk gaztetasun hoizera. Otsailaren 9an, 2004an, jaio zen Martxel Iztueta, beraz 17 urteko pilotaria dugu, atzelaria, nik neuk ez nuen ezagutzen, Enrique. Gainontzeko hirurak bai, hemen doan ikusita, baina... Nik ezagutzen nuen baten ero ikusitxe, baina pentan nuen honino gaztetxo duela eta ezosten, ez ondo da bilela eta karri lekila eta haitik ekarri hau. Aukerak eman berzizkio, Enrique, gazte jendeari. Da gero, hemen zerrenda buru hondienak landa eta aldabe. Zelan bize suspendidu da, batek eskuko mine eta beste gerriko minaz, sartzekotan gazti sartu. Eiteko eukeri idekenak, bintzete eukeri imon demostretako. Horretarako dira txapelketa hauek. Gazteak eta ez hain gazteak uztarri berean jarri eta
Eta ea zer gertatzen den, momentuz behintzat 2-1 eta zake luzea, traket xamarra eskerrez. Ondo, iztu eta Lerena indartxu tanto. Oso ondo jokatutako izan da, gero azken momentuan pilotak hori. Ni pentsa dut atzera joten dira, pentsa dela Fernandezek, da zabaldun jo. Eskuan pixkat katiatu bezala egin zaio pilota, baina indarra eman dio. Indarra eman dio eta Fernandez de Zulun ondata, iztuta be Zulun ondata, ez da bila guztotza mondenporaik. Pelotien ezke juteko. 3-1. Eta usten nuen bigarren tantoren errepikapena ikusten ari nintzela. Orduan ere eskerrez hartu da pilota, esker horman zela Fernandez, eta jakina bere atzelariarentzat pilota txarra izango zen, baina berarentzat ez asko zobea. Bere atzelarentzatan txarra, esker gormi jokoan da eskumi askoteko urtengo. Horman bastartu zen ingoz, hormi jota urten ingoan da. 4-1 eta dagoeneko zakez 2. Lerenak eta Sánchezek 15ean utzi zituzten Alberdi eta Loza. Zaketi falta, bueno. Aprapos joven, jau zabalera bize Zulun ondi lako bat aire eta bestia bote arrestetako eta baina ez da joti bakarrik, gero horra erreza barruan sartu bida. Arrastoaren barruan sartu behar. Dena den horrek adierazten duen gauza da, Enrique, konfiantza. Normalean pilota partida hazi eta azeran ez dira egiten horrelakoak, baina bueno. Fernandez egutzi, iztuetak atzera. Eta orain utxe egin duena Jorge Sánchez izan da. Zango dizuet Fernandez Fuenmayorkoa dela, esan dizuet iztu eta Tolosarra dela. Lerena Naxerakoa da. Eta Jorge Sánchez berriz izatez Labrazakoa da. Hau araban dago, baina Logroñon bizi den pilotaria da. Oraingoan ere ez dago ondoa zartau Fernandezek. Ez du bat ere gurutzatu, baina arrematea bi kuadrotek egindakoan beti gerta daiteke zer. Gero Sánchez junto ondo zabalera, junto ondo, eta gero utzina nien ez da ni zabaldu bulta uzin. Eta kuriosoa Fernandezena egin ditu bi tanto oso antzekoak ezker gantxoz gurutzatu gabe eta galdu ditu bi sake erresto biak paretaren kontra. Hau sakea da, ondo moztu du ibilbidea Lerenak. Keinu egin eta utzi, edarra daba, pilota gorputzera sartu zaio hala ere, 8:30 eraman behar Sánchezek. Gazteak agindu nahi du. Badu, tokizen unain ju. Guru badau, ero albadu. Atzera, ondo, bazterretik bazterrera Fernandez. Ea oraingoan, zabaldu. Eta atzelarien arteko borroka dugu. Biek agindu nahi, eta biek ezin bagindu. Golpe pixka baduk, mutilonek, Golpe pixka baduk, eta nire 17 urte, eta hau mutilegu ikusten pelotan, norre segidukotza pelotiai. Badu itxura. Da bastante mailua honi ganera. Ea eskerrez, baztertutakoa frontizean jarri du. Txapa gainekoa. Orain aukera utzi lagunari. Pietxi Sánchezek. Ea, noraino. Erra.
Ia errebotetik, ez? Azkar xamarra esan dut ez ez, Behar zuena baino lehenago, txapara gunda. Pelotazo guztobako jentia eta pelotazo ona izen da. Bai. Pelotazo ona. Errebotera bai aile gauko, hortek edun ninbida. Bai, gero atzeko horma horrek beti errespetua jartzen du. Hor kolpe txarrazko hartzen dira eta... Errespetu bakarrik ez da urrin ganera. Bidiltzeko, beste hormara bidiltzeko. Bai, eta jo duen lekutik 35 metro bat daude frontizera eta hori ez da erraza izaten. Beno, gazteak aurretik. Eta berriz ere iztuetak aukera. Berriz ere pilotaka da luzea eta ona. Aire hartzeko modukoa, etzaio nahi bezala atera frontizetik Fernandezi. Ezkerrez. Ondo, gorbutzarekin lagunduz. Pilotaren bila, joaten da. Bai. Atzera, barruan da, berriz ere bederatzi kuadro eta erdian da Sánchez, eraman, eta azpira. Ze pena. Bai. Ondo sartu da, azpitxora. Bai. Ondo jogatiko tantu, pelota zobi irarrak iztuetenak, beste izkerri sartute errematetako, Bai, eta leku txarrean ez zegoen, bi kuadro pasatxoan zegoen, eta... Larregi bajatu dute, Bai. Asko gurutzatu du, eta larregi jeitsi. Beraz, berriz ere parean da, markagailua. Pareja bi oso desberdinak. Era bat ezberdinak. Bueno, jokuen antzera da bizte, hori partidu gona izaten dira. Bai, baina ikusten da, Urdinek bere partidu egingo dute. Bai, gorrizei guele kosta hola namaitzi, Bizitxasun gehiatek usteak eta hemen zeile eta gehiatek zegoel, bai, ondino, irabazi bizak egoztiak. Bai. Ondo, hotxi dio, pilota gaiztoari, barruan utzi bere burua saldu du, atzera... Ea! Hori ere errebotetik urruti ez... Ondo! Biak ondo! Bata atzeratuz bestea ekarriz. Da, jenti gustora. Bai. Pilotari gazteak hori du. Hormabikoa, ez du zabaldu, eta lehenak berak bota. Berei Europa. Lehen Fernandez berei bagatu dagoela, lehenak bajatu dugu larrei. Zazpite bi, zeita bost. Zeite bost. Zan nahi nuen partidak zea da euskala. Ingrediente guztiak, saltza hon bat egiteko. Batetik gazteen sasoi hori eta orain arte iztuetak oparitu dizkigun pilotaka eder batzuk, eta betiko joko alaia Jorge Fernandezena, eta zaharrek ez. Hain gazteak ez diren hauek, ofizio gehiago eta holako partidu asko irabazitakoak. Hain gazteak ez direna bilurre bai galtzeko, bilurre errespetu ebintzak. Seinale txarra izaten da gazteen kontraka galtzea, ezta? Bueno, hori txako ino ikustetan. Zeure edadean dabiltzenekin galtzea, ez zaigu ondo iruditzen pentsa gazteekin. Eta gazteek berriz gogo hori, behin horrelako pilotari eindako irabazi ezkero, zan nahi du bidea egiteko modua badago. Ni hemen dago, zartetako modu. Iruditzet ondo ari direla lana banatzen Fernandez eta iztueta, baina
Bai, baina karga gehiegi ez du hartu behar atzelariak. Ondo ari da, agintzen ari da gainera. Baina aurrelariak ere sartu eta tanto egin behar du. Sartu eta emon da pelote, tanto ondo ingo. Oso bizitxe ondo Fernandez, Bai, nik uste dut binakako jokoaren eredu garbia izan dela hau. Atzelariak behartu aurkaria eta gero errematea, zehatza, azkarra, ondo gurutzatuta eta 8 eta 5. Ordu berriz ere pilota. Oraingoan barrura, atzera eta barruan. Eta hori bazartu ingo da. Ederki, hankageldian godu. Eta pilota 8 erdira. Atzelariak, biek egin du nahi, berriro ere. Fernandez. Barputz guztia zartuta, gerriak eta gainontzeko denak zartuta. Txapa gainekoa ez da ederra, eraman, hor da Lerena. Gainetik pasatu nahi, boleaz ere ondo, oso txukun. Oraingoan gaiztoagoa da, hori gainean da. Atzera, ezkerrez, gora. Bolei, bizekin ondo eskarraz deskumiaz, eskarraz, gora eskapo dutzata suerte txarra. Beha itxura, una munta tanto. Bai, Enrique, pixkat pilotaren bizioa zartuta duzuenok, asko begiratzen diozu honi, ez da, pilotari bat, bai, kolpea baduela ikusten da, sasoiko mutila da, baina beti zai, pelota aire nola jotzen duen, ea eskerrez nola defenditzen den, beste gauza asko egoten dira kolpeaz gain. Ikusteko. Ez da izen dena, pelota solatero bi, jo, errebotera ino eta gero beste dozen erdi galdut. Hau ikusten da, pelotari kompletu ikusten da. Nipentot, haut... Morga Etxeberria. Morga Etxeberria, Ugarte Mendia, Landa, Badagur, lau bat atzelari ero, urte bat ero bizen, tak. Saltotxoa, ezaketenak, ez da? Afazeina humailie pasako da bena. Uste dut, bat gatuko batzera, beste bat ikusten ez deun ero zera urtengo dut. Pilotari berriak. Ze, erraz ateratzen zaio pilota Fernandezi. Begira, ezkerrez. Ondo, guztu da, Bederatxetik atzea da, Sánchez. Oren txape gainekoa oso indartsua, keinu egin eta utzi, atzerago oraindik. Hirugarren peloti zazpizen pa ez da. Bai. Eta eraman, hau atzerago oraindik. Ez, gitzitxo gori. Horra joti bat erobi joz gero amaitu midatan tuztantzen gero kantza duten da. Bai. Joten da bidena ekarten bino geiza, kantza dut gero. Tantu oso gogorra Sánchez entzat oraingo hau. Hori ere barruan da, arrastoak ez zituen aparte baina. Hori ere gainean, larri, eta... Tanto. Eta tanto. Da beratzi jesei. Eta Fernandezek gaizki jo du, eta Lerenak ere bai. Eta aurretik gauza eder asko ikusi ditugu. Bai. Pilotaka da bikainak, bai Fernandez berarenak eta baita iztuetarenak ere, eta baita ere Jorge Sánchezen defentsa lana.
Bai, Jorge Sánchezek jo gitxitxoa bai erun defendidu ondo. Bederatzi eta 6. Aurrera joan da Artzerik ez eta gora. Badauka postura honek, mutil honek, pilota gora botatzeko ere. Asko jotzen du esker normaldera. Pilotak da zuzen askoak ere bai, Lenguek ez zuzena joitu, Bai. Lengu pelota zuzena joitu, desazpizen boti ezegizen bidi. Bai, zuzen ere bai. Ez da pelota ezagerau, Ez da, baina agian geisten denean pilota partida aldatu egingo da. Sánchez jetxi. Iztuetak eman. Ordu aukerakoa berriz ere. Sánchez, Etxi. Aspira berriz ere Jaitsi bai lehenak. Jaitsi bai. Era bat jaitsi bai. Beko pixuraino. Beko pixuraino. Jaitsi bai lehenak. Amar da zazpi. Bai, eta lehenko partidan esan dugu lauterdikoan nolabait markagailuan alde handia zegoela, 8 eta utzi da oskoz irabazten, eta ez zegoela besteko aldiz aldea, ezta? Baina hemen ikusten da, orain arte bentsat gazteak hobeto ari direla. Bai, gazteak hobeto, Luzeegi. Hortxe, zuk esan duzuna pilotarena erakusten duena, botea 7 kuadroko arrastoaren gainean edo zertxo baitatzetik egin du, eta hala ere tartea bat zeukan Sánchezek sartzeko. Beraz, pilota leku honetarako egokia dira pilotak. Hau behintzat, ez dakit. Lehenak erantzun dio Fernandezen zakeari. Formabikoa eta opari zinez gero Gero ez dik aprobetsatu. Gazteekin ari garenean entrenamentutan edo askotan nahi izaten dute aurkaria engainatu. Hemen nik uste dut pilota lekuan geuden danok eta hoien artean lehenak genekien Ormabikoa joko zuela. Baina ala ere ez dago harrapatzerik. Bai, oso polita da, bestea alde batera eta pilota bestera, baina hori barruan, justu eta 12garrena. Enrique, eta hau pixka serio jartzen ari da, Bai, hau serio jartzen jarri da. Bai, ematen zuen, gazteen azerako indar hori, azerako nervi horrek lagunduko ziela, baina segitzen ari dira, eta ikusten da, pilota ia errazago ateratzen zaie Fernandezi eta Iztuetari, Lerenari eta Sánchezi baino. Da, nik ezinek esan seguru, kasi seguru nau, gorrezen lehenengo partidu izango da, alkarraz jokatzen da bena. Recuerdo honauko da bela, honako mailako partiduen, naiz de partiduik irabazi ez, egin da bitzen partidu ikia. Bai. Baina orain partidu hona etzaie hanbeste axolako. Atzo oso partidu hona egin omentzuen gora. Atletikek baino bat eta galdu omentzuen eta hori zaten zen bai partidu hona bai. Baina galdu eta hemen ere gauza bera gertatzen da. Oso ondo jokatu dugu erdira arte baina gero irabazi egin digute. Nik uste dut behin 13 eta 7 dela partida. Gazteak pentsatzen ari direla, irabazi dezaketela. Gogatzen ez, Martijaekin. Martijantok etorru zan olantxekea semifinaletan ona txapelketa urte baten, inopezotzen ezabala, juvenil ezala. Dei bazen partidu bi oso onak, eta hemen dizai duen debute ban. Zeitze urtetan zan.
Eta zein zuen finala jokatu zuen edo? Bai, finala jokatu denezak hortan irabazi zuen, ala ez. Ba, esango dizut. Hemen azkenengo urteetan, esango dizuet, 2010-etik hasita, irabazleak izan dira, Joldi Lintzoain, Altzelai Diez, Beitia Galartza, Arrieta Gorrotxategi, Agirre Gorrotxategi, Urbieta Martija. 2015ean irabazi egin zideten Azpiri eta Olaizolari. Ja, ba, holan txeke suplente etorri, diseinuke zautu bezan honetan, da hemendik eroen zagira debutauen. Debutatu eta besteak beste binakako txapela atera. Ba, ja, hoize tipu hartzen ari Martija, ja, Gora. Aize akorde horizta, zelan entorro zan mutiko txuko juvenile zalaz, bate manten ez da, non suplente zan, bate lesioneu zan da, da ondo abilera eta sartu genduen da. Ba, asmatu zenuten, zerrandarekin jarraituz, esan 2016an Larrañagak eta Perezek irabazi zutela, hurrengo urtean Zabalak eta Etxebarriak, Zubizarrak eta Garmendiak, Labakak eta Elizegik, eta iaz Matak eta Iruritak, eta hemen 15 eta 7. Eta txapa, sorte handirik ere ez urdinek, baina gorriak, gazteak asko zobeto jokatzen ari. Ba, gazte, bizi-bizi jokatzen da. Etorri motibo dut bolantxek itordia, bizi-bizi, behi ez da motibo dut etorti bakarrik. Ba, gero, ala behar da, Bai. Ahala behar da, eta ahal hori erakusten ari dira, eta askotan esaten dugu, merezi duela pilotaleku ibiltzea pilotari gazteak ezagutzeko, eta oraingo honetan ere nik uste oso impresio onarekin joango garela etxera. Fernandez, igez pasaban urtien leuterdi barruko txapeldu. Laurten, gerriro bazten badau, semifinala ez da gerreza, baina. Bai, iaz Igoari irabazi zion Fernandezek, eta mutil gaurko eguneko mutilekin alderatuta, ez da mutil ikaragarri garaia, baina bizia bai, eta gainera pilotari zena izango du. Errematerako prest, kolpea badauka, nekatzeko itxurarik ere ez, oraindik. Eta zaketik utz. Hori zaten larri guztu. Hori jarrak akastetan azitxe duena. Bai, ez da izango gaixi jotako pilota? Gaizki jotako, bai, injarren falti bai apur bat. Ez, atzaten ari nintzen aurreko tantoan ere pilotaka da biziak eta jodituelako. Bueno, ikusiko dugu. Eskertuko dute Lerenak eta Sánchezek, Enrikek arrazoi baldin baduka eta nekea pilatzen ari baldin bada, baina nik uste oraindik. Oraindik aguntuko dugu, amazaitantu duen dauz da besti baju dauz da. Epa, kontuz. Beratzi. Erremate ederra. Makur-makurin jesartu, oso ondo zabaldut, Hor bebean hartzea pilota hori begira. Bere burua lurrera boteaz, eta hor aurkiak ere pare-parean daude. Kontrakantxa zabala du pilotaleku honek, baina dena behar izan du. Bueno, 9:16. Iztu eta eskerrez. Eta orain utz. 10 eta 16. Bai, Pentzeto Fernandez batxe txupa ez da nabila. Ba, ez dauka motiborik kantxan segitzeko nekatuta baldin badago, esan nahi dut. Atxeden hartu dezake. Atzena bur bat hartut. Bai. Ni sasoiko ikusten dut, baina ikusiko dugu. Gero kontutan hartu behar da, berak pilotaka da bakoitzean duen guztia jartzen duela, eta orduan ze ondo eskerrez, barruti barrura. Totore. Hau ere eskerrez.
Iztueta. Agindu egiten du eta bizkarra erakusten ari zaio Sánchezi, ia tantu guztiera. Pelotak itxi galdute partidu guztien, Bai. bi ero galditu oso gitxi. Hola, mutilgazti izeteko. Begira. Atzera Fernandezek, eskerrez. Ea orain. Txapa gainekoa, aukera du. Nahiko txarra laga dio, atzelariari, hau hobea da, eta orain, Gaxi jotakoa barruan, ondo, oso ondo Lerena. Lerenak, oraingoan, bere atzelariari utzi, eta zer egin nahi zuen hor Lerenak. Pilota zabalean laga nahi zuen. Zabalin lagatzeko izin dau. Atzelare bastante atzen ikusi dau, juten hasi jonda atzelare eta harrapokoan. Han zabalien justu nizteko lan apur bat espertu izin bida. Hai hartutu lan zabalea gatu pelote eta erosainik ez da bitzen. Atzelaria zegoen lekuan egonda, hau da, Iztueta zegoen lekuan egonda, hortik bolea puntara, ez badezu perfecto botatzen, zeure burua saltzen duzu. Bai. Iztueta juten hasitxon da, aia pausu inon da, hierritxon da. Zein bizan. Sotomanos erantzun dio. Lerenak Fernandezen sakeari. Iztueta. Honek eman pilotari. Ez dakigu txapelketa honetan ez dago jakiterik. Ea Morga Etxeberria eta Iztueta izango ditugun egunen batean parean. Ez dago jakiterik. Besteak beste, oraindik partidu hau estelako bukatu, eta aurrerantzan zer gertatuko den, ez dakigulako. Da, semifinalin, bakotza aldo batetik. Baina, finalin izeti zuertu leke. Ura eginagoa da. Hau baino, baina biek ere... Mutile hundizagoa eta enjergaizakoa da. Hone bezolto joten dago, Oso. Eta askotan, atzera. Ezkerrez, zineraman. Nik uste dut, zalantza egin duela. Ezkerrez hartu, lehen da bizi eskuinez pentsatu du, gero boteak. Lehen eskumiaz jarri da, eta ezkerre euskundan nien ezkerraz hartut, horrek movimentu gehien aziz, gero. Hemen ez zit jamar. Bai, alda handia da. Eta lehen komentatu duzuzuk, Fernandez, bueno, baju aldia edo pasatzen ari dela, baina Iztueta ez, Fernandez, bueno, atzara zira. Bai. Bitu gare fallu gize, bai. Iztueta. Lerenak. Ondo eskatutakoa. Ernez egoen Tolosako atzelaria. Eta Lerenak guztietan ari da arriskatzen. Zorte handirik gabe egia zen. Huts. 11:19. Hori ezen dago aparatxe. Bai, hoixe. Huts. Bai, handi horietakoa, handi horietakoa. Hundizetakoa. Gero aurkaria pixkate burua makurtzen hasita dagoenean, Enrique 19 eta 10 eta hor da momenturik oberena utxik ez egiteko. Baina
oraingoan behintzat. Gutxi izan da bai. Fernandezek egindako hori. Zabalean, eraman. Ai, zerrekin jodu? Zumuturrarekin edo? Ederra. Tanto berean bi bota ditu Zabalera. Ez da, Fernandez eta entor danatzea, zeiztuta atzien honezkero, beroi defendidiko zan beden lekun. Fernandez atzea etor da, eta gero Zabala libre etxe. Ikusin jau, Fernandez atzea etorla. Bai. Dependot da iztutak lerenen pelota zu harpuko gala, aire, errez. Jo gala batzera be. Zake luzea. Erantzun egokia. Hogei eta amabi. Eta bere buruarekin azerre da Lerena. Gaur ez delakoari bere maila ematen? Ez da, gaur lehenako aurrerako partidu moa maila emoten. Bai, eta penatxoa izango du. Deule, konfiantzatxoa zetorri, hone bestio gaztetxuk eta erreza idoa zikotzela, eta gero trastu dana buruti berak hauzi. Bai, eta posible da Lerenak eta Sánchezek ere iztu eta ez ezagutzea, Errez, ez autu zikie. Ai, ama. Minin baten du. Pilota garbia, pilotariak gaizki jotzen duenean, pena ematen dit. Eta gainera horiek oso pilotaka da gaiztuak izaten dira, Atzamarrin minartu estaban Fernandez. Bai, hor nik uste dut, atzamarraren puntakin jo duela. Edarrak izaten dira horiek, gero etxera joan dagoan. 13:20. Sakea luze barruan. Hori gainean da. Jote gazterrean ondo erantzun dio oraingoan Lerenak zuen lanzailari. Barruan. Aurreko partidu jogatu genien, hemen gero tabernan jentieke favorito modun ipintxe behar zen Lerena Sánchez da, ondo jogatu gela eta txapelatateko favorito lantxik, eta gero behitu. Barruan, gainean, ezin pasa. Ez da ederra. Ondo ordea, Sánchez. Lerenak hau ere justu eraman. Txapa. Txapa jo du pilota horrek. Oraingo honetan garbi entzun ahal izan dugu. Ez da, haitxepe, deitu zeiti deskantzetako, Fernandez ite. Begira, horrentxe. Eurek etor dia. Bai. Azkarak eurek etor dila, haitxek esan da ez. Zarretzen botileruk partidu ikusten onbidago, ez aldemeneko ez. Berreketan. Da ikusi, jokuz landoien. Zeingo alitu inbeste 3 atantu urdinak. Gero, hemen datozak. Bai, ondo etorreko zaie. Atxeden aldi hau. Atxeden aldi bat, ez... Lehengotatik topera da biz. Bueno... Bai. Hauek ez dute ezer gorde jo dituzten pilotakada guztietan. Salidi hartu da honetik, topera. Dena den, orain arte ikusi duguna ikusita, Lerenak arrexatuko duela badakigu, eta dena asmatzea ere zaila izango da. Bai, dena asmatzea zaila izango da. Izan daiteke, ikusi izan diogu partidak era horretan aurrera ateratzen, baina... Hemen dute sorpresan harrapetu gula honek.
Fernandez gaztetxu eta kitziatzat, pentan da bena, datzelari jezautu ez, da, bueno, zango da, gaur errezatzeko. Gero, ez da etxeten hori bino txarrarik partidu eskazaitzeko, Konfiantzia Bai. Sánchez, eraman du, berriz ere iztu eta horrengoen ezerrez jarri da. Eman egiten dio Lamutilonek. Ordu berriz ere aukerakoa. Berto. Bai, barrura, ezkerrez, ondo. Orain ofizio erakusten ari da Sánchez. Orain tanto egin beharko didazu, haiko da pentsatzen. Lerena berriz ere. Baztertu egin du, baina orain. Pelota zabalea, badu tartea Sánchezek. Zabaldu, kontraerazoan Lerena, Zetxi, ondo iztu eta begiran nundabilen. Eta gora. Oinguen bestago, Derrigorrik Fernandez ezartzeko, zeiztu eta atzein ondata. Apur bat lagunei tantun lehenengo partien larra izten ibilda. Ez da zartzen izan. Bai. Da ero bestien pelotia biherrestan lekun zartu. 15 eta bai. Bueno, zundu zuen lehen zer esan duen Enrique Agirre bitiak. Urdinek 3 bat tanto egiten badituzte. Hemen festa alda daitekela, momentuz. 3 jarraian egin dituzte. Luzegi. Ze garrantzitsua den tantu hau. 16 eta 20 edo 21 eta 15 mundu baten aldea dago. Hau barruan. Eta hau ere barruan. Ezkerrez. Biedu iruz aldiz jarri da kantxa erdian ezkerrez iztu eta. Ez da seinale hona izaten hori. Txarra. Lerena barruan, ibilire ibiltzen da, iztu eta eutxi, Lerena, txapa gainekoa, ondo eskuinez. Sánchez, atzera, ondo. Orain eskatu egin dio iztuetak. Fernandez ezker gantxoa, baina orain partida gogortu nahi handabiltza Lerena eta Sánchez. Txapara! Niretzako orain arteko partiduaren gakoa horixe da, Lerenak galdu dituen horiek. Eta galdu behar ez direnak. Oingun begaldu dugu, claro, tanto itxeko arrezgauzik ez da iten da, arrezgetek galduz gero, mala suerte. Ona gurten baldutza, kriston tantu, 16 jogei. Ja, besti ez dutu, da oin bitu, 21 eta 15, oin hautzen batekia, oin partidua... Urdinek 7 jarraian egin behar, utxik egin gabe, eta hori zaila da. Fernandez, bere gaurko azken zakea atera du. Txapa gainean nahi, ezkerra horma gehiagik ikutu du pilotak. Ezker gantxoa eta kanpora. Ez dut ikusi ze gertatu zaion.
Ea. Larrei jundala, Zabalera, Fernandez, da gero... Bai, gero. Larrei joan. Hemen, partidu ez du dugu, hemen hori nio. Zaila iruditzen zen. Zaila iruditzen zen. Jarraian egitea, baina... Bat egin dute, 6 horietako bat egin dute, 17 eta orain bai, orain iruditzen zait gehien sufritzen ari dena Fernandez dela, Jorge Fernandez. Bai. Ez que Saki falta inabena zetan duten izan da. Ja, orduntzetik igerten azizako injarra failetatzala. Da oin kolori bezuri eta... Bai, eta pausu ere aldatu egin zaio pixkat. Arratu txarra pasetan da bide. Partidu amaitu gure, amaitu zin. Veloziadek ez pelotiei, tantu bat faltata. Bai, eta urkari botatzez badute, zaila egitea, baina... Luz egin behar. Hau sakea da. Eta, tanto, 18. Batozela. Bueno, emozio izango dugu. Sakez. 3 nire ustez, Lerenak eta Sanchezek. 2 eta batekoa, 4 eta batekoa. Eta oraingo hau. Eta hori barrua justu. Lerenak utzi atzelariari. Ondo, Sánchez, oso ondo. Iztut, ondo aguntetan, frontoz partidu oso ondo. Horrengoan ere bizkarra erakusten ari zaio Sánchezi. Moztu. Edo Ietxi. Iztu eta Sánchez orain. Ondo, buena egin. Atzera, indartxu, Lerenak. Hau ez da derra. Eraman orde hori ere. Behatze kuadrotik. Atzera, ondo. Pilotaka da politia. Jorge Fernandezek aukerakoa du. Lerenak erantzun dio, atzera. Ezkerrez pilota ondo ateratzen du Mutillonek. Ea, hori atzelariarena da. Oin ezkerra edera behunbez. Bai, horren zailagoa da dena. Horren dena askoz ere zailagoa da. Lerenak eraman, bildu. Ezkerretik ezkerrera. Berriz ere gazteak agintzen ari dira tanto honetan. Baina, bukatzea falta. Opa eritxe. Bai, baina, begira nola atera duen gero pilota Fernandezek. Ez que oin ez dabiz, tanto iroa zera bain dabiz galdu. Ez galtzera. Iztu eta. Bost kuadrotik Lerenak erantzun dio. Eukidegua, horma bizio jotoko. Bai, baina gara itxarra tantoa galtzeko. Tantu gogorra, hau ikaragarri gogorra. Azertu egingo da, bote arraro xamarra egin dio. Dependo, korrezek arrezeko inbida dela, lau aukera dut. Eta gainean. Lau aukera dut zenatik lauti bat ingo da, arrezeko euskero. Bai, eta Urdinek partidu hausen nahi dute orain, Ea neka egiten diren eta ze gertatzen den.
Eta bukatu da. Ordu izen da, Entzun egin dizu. Baina, bueno, partido ona jokatu da eta jenti pozik eta ganeko egun eta komentaritzu bat gauz. Hori hona da. Errezen komenta da egiten da jentiek pelotari barrezek ezautu da izan. Bai, eta gainera oso itxura ona eman dutenak, Hori egia da. A ver, iztuetak ze esaten dizun. Hemen dut, Martxel. A ver, gustaba compartido ero, zelan pasadan ero. Esan dizuet, nik aurretik aitzera bat nuela, baina ez nuela ezagutzen, eta egia esan oso impresio ona egin dugun pilotaria da. Zorionak. Eskerrik asko. Bueno, hasieratik bukaerara pilotari emanez, eta batipat, bueno, beste gauza batzuk ere, bai, eutxi behar zenean eutxi, atzeko ofizionek erpin asko ditu. Bai, bueno, hasieran hemen jokatzen nuen lehenengo aldia, eta pixkat urduri, baina nik uste nahiko txuko nahitu naizela, eta hoxe, guztua. Bai, gero gainera, bueno, hasiera gotan dutan ez, baina gero abantailatxo hartu duzue, eta horrela jokatzea errazagoa da. Bai, gaina parejak asko lagundu dit, beak egatzea asko eman dio, eta hola, erresago jokatzea. Kuriosidade bat, elkar ezagutzen altzen duten aurretik? Bai, kluben Tolosan nahitzea entrenatzen, ez ikasketan gatiko, eta orduan tarteka bat entrenatzeu. Bai, pilotari bizia da, bukaeran nik uste luze egin zaiola partidua. Bai, bueno, nik uste denoi, nahi pixka bai. Ziren pilotak gehatu indiet, orduan tanto bukatzea zaila gazan da, hoxe. Baina, bueno, ondo. Eskua ondo? Bueno, pixka hasiera molestiakola, baina, nahiko txukun. Erki, final aurrekoak ez dira errazagoak izango? Ez, jode, pentsat, hau partido erresa etzan, baina, a ver. Erki, Martxel, zorionak eta segi pelotan joatzen hemen etorkizun on xamarra ikusten dugu da. Bueno, hoxe, segiko duta, a ver. Zorionak. Vale, eskerrik asko. Bueno, Enrique, zan dugu, nola gelditu diren final aurrekoak, beraz? Abendu namazezen, Mata Aizpuru. Mata Aizpururen kontra, bale, ondo. Eta lehen aipatu diguzu, zeran, datorren ostegunean, berriz hemen izango garela, baina orduan partida lauterdikoak. Partidu bizek lauterdiko. Bueno, gaur oso gauza politiak ikusi ditugu, pilotari gazteak ikusi ditugu, bakarren bat ezagutzen ez dugu genuena eta oso impresio ona egin diguna ere bai, eta beraz, gaur ere gustora joateko moduan gara etxera, eta seguru datorren ostegunean berriz ere gustura etorriko garela Zaldibar aldera, gazte hauek ikusteak poz ikaragarria ematen duelako. Enrique, eskerrik asko gurekin izateagatik gaur ere. Eskerrik asko, zoi bet da beste bat arte. Eta badakizue, gustu baduzue, gaur 8, gaurko ordu beretsuan jar zaitezte telebista aurrean eta ikusiko dituzue partida politak eta pilotari etorkizun handikoak. Eskerrik asko zuen arretagatik. Gustu baduzue, elkar ikusiko dugu datorren ostegunean.